Nik uste aditu dugunaren arabera, nik momentu horretan bizi nintzen, noski, duela berroi urte bizi nintzen, baina ez nengoen korparsan, nik ez nago hasieratik. Baina arrazoia zela, nik uste, beti aditu izan dudana izan da, aurrentzako jarduera nahikorik eta ez egola, ez? Orduan, utxune bat antzematen zuten, eta orduan bururatu zitzaien, ideia ona izango litzatekela, erraldoien konparsa bat sortzea. Batez ere aurren divertimendurako. Peñako juntakoak, orduan Blas izan zen bat, adibidez, momentu horretan Peñan zegoela, eta dena den ekimena Peñatik sortu zen. Orduan Peñako juntakoei bururatu zitzaien hori egitea, eta Peñako beste batzuei esan, eta Peñako kideen artean azkenian, eta baita auzokideen artean ere, burutu zen ideia. Hori dara, gure original torzenduretako bat da hori ere, konparsa guk egina dela, ez? Auzokideek egina. Orduan hori, ez dela enkargatu batik egiteko edo, ez? Hemen egin dela. Bere garaian bakarrik, emanaldi, erraldoien emanaldiak, kalejirak. Herrietako jaietara joaten ziren, eta hor kalejiretan parte hartzen zuten besterik gabe. Auzoko ekitaldietan, eta gero, auzotik kanpo suertatzen ziren beste emanaldietan, parte hartu zen. Baina garai horretan gainera, erraldoiek egiten zuten gauza bakarra zen hori, ez? Kalejiretan parte hartu besterik gabe. Orain asko guk adibidez, emanaldi asko ikuskizun asko egiten ditugu, eta txertatzen dugu, dantzariak eta erraldoiak, eta lehen batez ere jotak eta balsak dantzatzen ziren, orain egiten dira banera, ez dakitenetakoa subjakiten duzu nik baino be, ez? Hasiera baten egiten ziren, hori esandakoa, erraldoien inguruko ohikoa den kalejirak eta bar, eta 25. urte urrenetik aurrera, hor beste grinatik sortutako beste motatako emanaldiak hasi ginen egiten, ikuskizunak eta bar. Eta hor sartzen hasi ginen, pixkat antzerkia, gidoi baten barnean zeuden dantzak, mutiko alaiak dantza taldearekin ere harreman handia suertatu zen, bi taldeen artean, eta hortik lehendabiziko ikuskizun antzestua egin genuen, Jaierrikoiak izenekoa. Eta hortik hasi ginen, pixkat, estenatokietan ere murgiltzen. Orduan, kaleetatik kanpoko beste ekintzak ere hasi ginen egiten, auditio horietan, eta geroago ene kantakekin hasi ginen harremanetan, orain arteko, ez dakit, 10 urte edo. 10 urte izango ditugu haiekin kolaboratzen. Eta hori, gure ikuskizunetaz aparte, ene kantakekin egin ditugun beste emanaldiekin eta bar, hartu dugu estenatokiko esperientzia hori, ez. Nik uste oso eragin handia daukala, ez? Oso ezaguna da, nik uste txantrean konparsa, adibidez, aurtengo eta, iaia urtero jaien egitaragoan irudia gurea da, konparsarena, askotan, eta nik uste auzokide guztiek ezagutzen dutela, eta badidez ere aurrek eta baita kanpoan ere, baina hemen auzoanetan ikuste oso ezagunak garela, oso ezagunak. Guztiekin, auzoak plataformaren barnean gaude ere, eta hor, beste auzoko erraldoi konpartsa guztiak sartutak daude, eta haiekin batzutan baita ere egiten ditugu emanaldiak elkarrekin, eta harreman hona daukagu.
kontratatzen gaituztenean ordaintzen dugunarekin, eta baita ere guk materiala saltzen dugu, gomazko panpinak eta ipuinak eta horrelakoak guk egindako zera batzuk, horiek saltzen ditugu eta hori da jasotzen dugun finanziazioa. Azkenean diru laguntzarik ez daukagu, ez dugu eskatu ere egin, egia esan. Baina horrela moldatzen gara eta pozik gaude. Egia da gero, jai batzordeak eta... Bai, egia da. Jai batzordeak eta peñak bai diru laguntza ematen digutela. Ematen digute hori. Jai batzordeak ematen digu dirua, guk ze parte handia hartzen dugulako jaietan eta gero peñakoak garelako, ez? Independiente gisa funtzionatzen dugu, baina jabea esan dezagun peña dela, ez? Erraldoien jabea peña dela. Orduan haiek ere diru laguntza ematen digute. Egitura idatzirik ez daukagu, baina nik uste egon badagola, ez? Zaharrek esan nahi dugu, arduratzen garela gehiago ez dakit dirua biltzen, kontuak eramaten, gauzak batzutan antolatzen, eta gazteak batez ere arduratzen die, dantzak prestatzen eta atal artistikoaz, ez? Dien bezala Iñakik, alde batetik zaharren taldea, Iñaki da orain, Iñaki eta Peio, badira mantentzen direnak oraindik dantzan, baina gehien bat egiten dituzte, ikusten ez den zera burokratiko hori, logistikoa, baskariak antolatu behar direla, lokala eta egin izan behar dugunean haiek arduratu dira, eta gero beste aldetik badaude erraldoi gazte taldea, eta hori arduratzen dira baien saioetaz eta ikusten denaz, ez? Parte artistikoaz. Nik uste lorpena dela, 40 urte irautea, nik uste nahi lorpen handia dela, ez? Erraldoien korparsa sortzen direlako, batzutan oso indar handiarekin, baina hori pixkanaka desegiten da, eta batzutan badaude erraldio konparsa batzuk ateratzen ez direnak, jenderik ez daukatelako, ez? Eta gure kasuan hori ez da gertatu, eta gainera osasun handia daukala konparsa handik. Eta gero ere, nirentzat oso lorpen handia da edonora joatea eta ikustea aurrek ezagutzen gaituztela. Bizkaiko, Gipuzkoako edo ez dakit, baita Kataluniako leku batera joaten zarela, eta azkenean hango aurrek ezagutzen dituzte gure erraldoien izenak. Niretzat hori oso bitxia da. Eta betetzen dau, oso ongi da. Sortu zirenean, azkenean mitologia ez zenain ezaguna, orduan inorrek edo inor gutxik zekiten nor zen Tartalo edo nor zen Mari. Gaur egun, eskoletan eta ikastoletan eta mitologia lantzen denez, pertsonaiak ezagunak dira eta gero gure erraldoiak azkenean emanaldi egin ditugun irteeren poderioz, jendeak ezagutzen ditu guztiz. Oraintxe bertan erraldoi konparsa txikian daude 22 txikik. Txikiek badaukate 16 urte baino gutxiago. 9-16 urte tartekoak dira, 22 kide horiek, eta gero konpartsa hondian, egonen gara 25. Hori inguruan, 25. 19 gazte edo eta 6 zarra. Niretzat erronkarik nagusia izan da lokala lortzearena. Lan handia izan zen, lan burokratiko. Eskaera pila egin behar izan genituen, lortu arte, eta gero azkenean lortu genuenean lokala, konpondu behar izan zen, baina lokal bat izan arte, lan handia hartu genuen. Eta beti biltzen ginen gainea, butzen zizkibuten bajera batzuk, ez dakit non, eta horrela biltzen ginen, ez, deprestau eta ez dakit zer, eta gainea kanpoan, hemendik kanpo errotzapean eta bestereko batzuetan. Eta orduan, gure lokala lortzearena oso erronka handia izan zen eta lortu genuen. Oraintxe, bere garaian telefonoa hartu eta deika ibiltzen ginen, orain WhatsAppen bidez, badaukagu gaur egun normala den WhatsApp taldea eta hortikan bilerak eta... Baina erraldien munduan esan teknologiak ez duera egin handirik izan, ez? Egia da, bere garaian ez geneukala webgunerik, ez geneukala sare sozialik, orain... Hori egien egia da, orain jende guztia jarraitzen gaitu, sare sozialen bidez eta webguneren bidez.
Azkenean da, erraldoi konparsa txikitik egiten den lana, ez? Erraldoi konparsa txikian beti sartu izan dira bai mutilak, bai neskak. Erraldoi handietan zailagoa izan da, baina azkenengo boladan, azkenean erraldoi handien taldea txikitik pasa da, ez? Orduan, azkenengo boladan pasa ziren hiru kide, neska. Eta neska horietatik batzuk egon izan dira gero begirale moduan erraldoi konparsa txikian, ikustarazi egin dute ere auzoko neska txikiei haiek ere kapazak eta ahal dituztela erraldoia handiak ere dantzatu. Ze beti egon da irudi bat erraldoi handiak pisu handikoak direla eta bakarrik mutilek ahal dituztela dantzatu, ze neskak ezin dutela, eta hori deuseztatu egin dugu irudi horrekin, eta beti ahal izan dugun momentu oro, haiek referente moduan ikustarazteko eta eman diegu espazio hori ere. Pizkat ere, esan dudan bezala, ikusteko neskek ere ahal dutela erraldoi txikitatik handietara pasa, ez bakarrik erraldoi txikietan gelditu eta nahi izatekotan ahal dutela, ez? Baina, momentu honetan baditugu hiru neska, baina beti egon dira neskak. Egia da, erraldoi handian gutxiengoa izan direla beti. Askotan nola, konparsa txikitik gero ez direlako pasatzen, ez? Gehienetan gelditzen dira eta jagre ez dire pasatzen. Baina, beti egon dira. Eta orain hiru dira. Sorkuntzatik eta erraldoi handietan, hasiera batean bakarrik kilikiak eramaten zituzten, lehendabiziko emakumeak, baina, beti gero pasatzen ere dantzatzera batzuk, taldean egon dira beti, baina hori, beti izan da, pizkat gutxiengo bat, ez? Eta orain egia da gainera gure jarduerak nahiko anitzak direla, ez ditugula bakarrik kale jirak egiten, gero ikuskizunak egiten ditugula, ikuskizunetan badago dantza, kilikiak, erraldoiak, eta neska hauek parte hartzen dute, eta batzutan haiek eramaten dute ikuskizunaren hildoa, ez? Hor badaude parper batzuk, sorgineak bezala antzestu dute, eta ez dakiz ere, lan hori egiten dutela. Beharrezkoa delako guretzat gaina. Esku artean, oraintxe bertan 40. urteurrena ospatzen ari garela, orain uztailan egin behar dugun erakusketa prestatzen ari gara. Uztailaren 24 arte egongo dena hor Kondestable Jauregian. Eta gero bestetik gaude prestatzen gure ikuskizun propio bat azaro aldera. Eta hau izanen da, guk antolatu dugun ikuskizunetatik, hau izanen da, kompletoena, ezakizera, personai berriekin... Denboraren poderioz ikasi dugun esperientza guzti horren nola baita esan da, emaitza edo, ikuskizun honetan sartu behar ditugu gure ikaskuntza guztiak. Eta izango da mitologiaren inguruko ipuin musikatua, musika propioarekin, antzeslanarekin, pertsonai berriekin, dekoradoarekin, guzti horretan hor gaude lanean. Nik uste konparsa txikian sartzen diegu dinamika hori, ez? Talde dinamika, baita ere konpromiso kutsu hori, azkenean bolondrezak gara, baina konpromiso bat daukagu, ez? Taldearekiko eta baita ere kontratatzen gaituztenekiko. Orduan ondo pasatzeko gaude taldean, baina baita ere konpromiso hori dago, ez? Orduan erraldoi txikitatik ja sartzen diegu dinamika hori, ensaioetara, ensaioetan parte hartzeko konpromiso hori, emanaldietan ere,
Eta bueno, eta gero erraldoi handietara pasatzen direnean, ja dinamika hori ja hartuta daukatenez, ba, ez da irakatsi behar, ez? Ja hartuta da, osea, dakarte ba, 9 urtetatik ja sartzen diegu. Baina, bueno, egia da, konparsa txikian aurre asko ditugula, eta gero hietako gutxiengo bat pasatzen dela dira. Gero nik uste handitzen direnen eta azkenian grina hori ja, erraldoien grina hori ja pasatzen zaiela batzuei, beste batzuei ez, eta jarraitzen dute ez. Importantia da nik uste, hor, haiek sortzen baldin dute kuadrilla edo, eta kuadrillan pasatzen badira, lagun artekoak baldira, orduan bai denak elkarrekin pasatzen dira, eta funtzionatzen du. Bestela, bakarrik gelditzen bazara, azkenean zure lagun guztiak konparsatik kanpo badaude, gehienetan horiek ez dute jarraitzen. Baina beste... Bueno, denetari daukagu ere. Bueno, egia da, ba hori, ba azkenean generazio bakoitzetik, ba pasako direla erraldoi handietara, oraintxe bertan laupa bost edo, eta hortik mantentzen direnak ja erraldoi konpartsa handiean, ba izango dira bizpairu generazio bakoitzetik, baina bueno, konpartsa txikia ondo doan bitartean, ba urtero badoa jendea pasatzen, orduan. Bai, komo naturalean, ez da. Bai. Osea, ez da, bai, naturaltasunez, gaur egungo taldea, praktikamente... Bai, gehienak konparsa txikiti pasatu dira. Nik uste, oraintxe bertan dauden 19 guztiak erraldoi konparsa txikian egon dira. Bai, zaharrak ez, konparsa txikirik ez egolako momentu horretan, baina gazteak bai. Zuzendaritzan nik esango nuke nahiko naturala izan dela, ez? Azkenian zuzendaritzak zaharrik oraindik ere jarraitzen dugulako. Baina ikusten dugu hauek ere beste gauza batzuk gu baino asko hobe egiten dutela, gu baino asko kapazagoak direla, eta orduan nik uste gure meritu handia izan da baita ere haiei bidea uztea. Benetan nik uste ez diegula inolako oztoporik jarri. Haiek ideia batzuk esan dituztela, gainera nahiko ideia politak eta hola, eta utzi diegu lehenengo momentutik. Baina gero, kudeatzeko garaian eta badaude beste lan batzuk oraindik guk ere jarraitzen dugunak egiten, ez? Baina batez ere, denbora gehiago daukagulako. Haiek arduratzen dira gehiago lan artistikoaz, eta orduan guri dagokigu beste lan hori, ez? Horrela ikusten dut nik. Bai. Esan dugun bezala, azkenean, hori, zaharrek azkenean gauza burokratikoak eta egin izan dituzte, eta egia esan, ba hori, gazteetatik ateratako ideia guztiak, ba egiten utzi izan deote, egon dira guri laguntzen edozein gauzetan, eta horrek baita ere izan duen emaitza edo izan da, ba hori, taldea oso osasuntu dagola, jendea gustora dagola, giro ona dagola, eta azkenean edo norke ideiaren bate izatekotan edo aurrera ateratzen dugula. Hori da, nik uste talde honetan ez dagoela persona bat edo persona batzuk agintzen dutenak eta horiek esaten duten hain berdela. Ez azkenean, jende guztiak iradokitzen aldiula bere ideiak eta denen artean, eztabaidatzen ditugu eta nik uste baietz aterratzen direla gehienetan, ontzat hartzen ditugu ideia horiek guztiak, eta horrela jendea nik uste baloratuta sentitzen dela, ez? Eta pozik dagoela. Gero egia da, denak biltzen garela, harreman hona daukagula, baina bakoitza badaukala bere divertitzeko moduak, eta ez dakiz ere, eta bere giroak, ez dugula dena elkarrekin egiten, normala, ez? Nahiko alde aldian dagoela adian eraltetik. Mugituak. Hori txikiek, esaten duzu? Ez, baina, bueno, egia esan azkenean belaunaldi berriek, azkenean gaur egun nolatan taldea moldatu egin den beste gauza batzuk egitera, hori da belaunaldi berrien erantzuna, ez, edo emaitza. Eta gero bestetik, azkenean nik uste horrek ere eragin izan duela taldea beste taldeetatik baita ere ezberdintzea, ez? Beste erraldoi konpartsa batek egiten dituen normalean
egiten den ekintza, kalejietaz eta aparte, beste gauzetan eta ere murgiltza, bai antzerkian, bai ordun horrek baita ere, gazteei begira, bizkat motivazio hori eman die, ez bakarrik erraldoi bat altxatu, dantzatu, kalejiran egin, baizik eta erreto batzuk, erronka batzuk izan, ez? Orain egingo dugu eszenatokiko koreografia bat, dantzariekin, ez dakit zer, gauza berri bat denez, pizkat motivazio hori ere suertatu. Nik esan nahi nuke bat ez aurrek, baina gazteek baita, askotan esaten dela gaztea nahiko kaskarinak direla, horarinak eta ibiltzen. Eta hemengoak oso serioak benetan, gauzak, oro gazteak dira eta bere gauzak ere baituztela, baina horrelako erraldoien lantxoekin eta oso serioak. Orain, diferentzia bat dagoela, orain ez dagoela diferentziarik, baina nik uste bai lehengo konparsa eta oraingo konparsa oso ezberdina da. Guk gure kasuan ezen hain seriotasun handia. Guk ateratzen ginen eta ez dakit, serioz ez ginen hartzen. Ez dakit, ateratzen ginen, kriston mozkorrak harrapatzen genituen, beste kontu bat zen. Hauek orain, ez dakit egiten dute, eta gero dantzak eta guk dantza bakarra egiten nuen, eta dantza horren gero varianteak. Ensaioak ez genituen egiten, orduan bazen dena, eramaten genituen erraldoiak, eta hauek dantzatzen dituzte. Eta ensaioak egiten dituzte, eta beste gauza. Erabat ezberdina. Bere garaian azkenean erraldoiak beste moduz ikusten ziren, ez? Ondo pasatzeko, figura batzuk egin ditugu, irteera batzuk egiteko, eta bertan ondo pasatzeko, ez? Orain, baita ere, badago baita ere horren parte, azkenean ez bagenuen ondo pasako, orduan ez ginen hemen egongo, ez? Baina bai badagola, azkenean erraldoi txikietan, hasiera batean erraldoi txikietan ere ez ziren ensaiorik egiten. Bakarrik dantza bakar bat, zegoen La Fuente deiturikoa, bi taldeetan, bai txikitan bai handietan dantzatzen zena, eta bazen dantza simplea, eta ez zeukan misterio handirik ensaioak egiteko dantza hori ateratzeko, ez. Baina konparsa txikian hasi ginen batzuk pizkat grina horrekin orain sortuko dugu beste dantza bat, eta hortik lehendabizikoak pasa ginenean erraldea handietara, hasi ginen ensaioak egiten. Eta ensaioak eta hori, erraldoi txikietatik pasatakoak hasi ginen begirale moduan erraldoi txikietan, eta erraldoi txikietan ere ensaioak sortu genituen. Orduan talde kutsu hori hasi ginen sartzen, ensaioak egiten, dantza berriak sortzen, eta hortik joan da pizkat gaur egun arte dinamika aldaketa horretara. Baina mari izan da, orokorrean erraldoi munduan izan den bilakaera. Lehen erraldoia joaten ziren, kalejirak egitea besterik gabe, iaia dantzarik ez zuten egiten, edo dantza bakarra egiten zuten. Eta orain konparsa guztiek egiten dituzte dantzak askoz landuak, eta askoz ez dakit, artistiko aldetik eta askoz politagoa da orain erraldoiak egiten dutena ikustea. Ez, haiek integratzeko dugu ez dugu deus aldatu. Ez, gauza da, azkenean beti aurrek ikusten dutena hor suertatu daiteke haien motibatzeko, taldean sartzeko motivazioa, ez? Orduan, erraldoi handien konpartsan edo baita ere, erraldoi txikiekin ere egiten ditugu koreografia partekatuak, bai handiak eta txikiek elkarrekin, horrek ikustea suertatu ditzake belaunaldi berrien motivazio bat, ni nahi dut hori egin. Orduan, puntatzeko pizkat. Bai, baina bereziki haiek erakartzeko ez dugu deus egiten. Ez. Zabalpenerako dena. Ze azkenean gaur egun
sare sozialetan ez dena agertzen, ez da existitzen. Orduan, horrek eragin duena da, baina ez gu bakarrik talde guztietan, azkenean egiten ditugun gauza guztiak, argazkien bidez, bideoen bidez edo, sare sozialetara igotzen dira. Horrek baita ere, orain adibidez egin behar dugun erakusketan ere, laguntzen gaitu ez, bere garaian, pizkat argazkiak eta bilatzeko, eta gehien bat jakiteko ze urtekoak zirena argazki horiek, nongoak eta kriston lana zen ez, gaur egun webgunean daudenez guztia dago karpetetan sartuta, guztia badakigu nongoa den, ze urtekoa den, ze emanaldikoa den, orduan horrek gehien bat ez, egiten du gure. Bai. Komentazioarako Hori da. Baina asko laguntzen digute, sare sozialek. Batez ere, gure irteerak eta egiten ditugun ikuskizunak zabaltzeko momentuan, ez? Hori, berriak eta zabaltzeko oso erraza da. Eta gainera jendeak jarraitzen duela, ez? Oso jarraipen handia daukate gureak. Azkenean guk gure webgunean sartzen ditugunean, emanaldi guztiak, sare sozialetan eta ere, gero, egia esan baita ere komunikabide moduko bat dela, ez? Azkenean baita ere jendea galdetzen dugu, jendeak baita ere kontaktuan jartzen da gurekin bai emanaldiak eskatzeko, aurrekontuak eskatzeko, ikastola eta eskolen bizitak eta ere eskatzeko, erabat gaur egun. Hortik dago bideratuta dena. Bai, bideratuta dago hortik. Errealitate areagotua elementu digitalak, irudiak, irudimensioko objektuak eta datuak mundu errealean gain jartzen dituen teknologi bada. Ingurune fisikoa ezabatu gabe, esperientzi interaktibo bat ahalbidetuz. Errealitate virtualak erabat murgiltzen du erabiltzaile ingurune digital batean. Errealitate areagotuak berriz elementu virtualak integratzen ditu mundu errealean eta erabiltzaileari aukera ematen dio biekin aldi berean elkar eragiteko. Errealitate areagotuko gailuek kameradun smartphoneak eta tabletak dituzte, baita Microsoft HoloLens eta Google Glass bezalako betaurreko espezializatuak ere. Gailu horiei esker objektu digitalak gainjar daitezke ingurune fisikoan. Errealitate areagotua hainbat aplikaziotan erabiltzen da, hala nola jokoetan, adibidez Pokemongo, barnealdean diseinuan, hezkuntzan, nabigazioan, turismoan, marketingan eta enpresa ingurunetan lankidetzan aritzeko eta datuak biztarazteko. Smartphone batean errealitate areagotuak kamera erabiltzen du ingurunean zemateko eta ondoren elementu digitala jartzen ditu benetako irudiaren gainean denbora errealean. Aplikazio askok Arcor, Google edo Arctic Appleen bezalako teknologia erabiltzen dute esperientzia horiek erraisteko. Ez, naiz eta joko herrikoi askok errealitate areagotua erabiltzen duten Pokemongo edo Minecraft, kasu teknologian bat alorretan erabiltzen da, hala nola medikuntzan, irudi medikoak biztarazteko, hezkuntzan edukiak elkar eragile egiteko eta diseinuan irudimensioko ereduak erakusteko. Errealitate areagotuak erabiltzailearen esperientzia hobetu dezake, testuinguruari buruzko informazio eta mundu errealeko datuen biztaratzea ematen baitu. Halaber, eraginkortasuna eta lankidetza areagotu ditzake enpresa eta hezkuntza inguruneetan. Bai, arrisku batzuk distrakzioa barne hartzen dituzte egoera arriskutsuetan, hala nola ibiltzean edo gidatzean. Pribatutasunari buruzko kezkak ere badaude, errealitate areagotuak kameretarako eta beste datu personal batzuetarako sarbidea eska baitezake. Errealitate areagotuaren esperientzi bat elkarrekintza bada, non elementu digitalak ingurune errealari gain jartzen zaizkion, erabiltzaileri elementu horiekin elkar eragiteko aukera emanez. Telefonoren pantailan informazio gehigarria ikustea bezain erraza izan daiteke, edo errealitate areagotu betaurrekoak erabiltzea bezain konplexua 3 dimensio proiektuetan laguntzeko.
Errealitatea areagotua eskuarki ukipen interfazen bidez kontrolatzen da smartphone eta tabletan, edo ahots komandoen eta keinuen bidez gailu espezializatuetan. Hala nola, errealitatea areagotu betaurrekoetan. Gailu batzuk ingurune digitalarekiko interakzioa ahalbidetzen dute, mugimendua eta eskuekiko keinuak erabiliz. Ez. Ez kebak. Ez, azkenean gurea da gehien bat, gauza artistikoa eta materiala. Komunikazioa, baina komunikazioa gizarte osoarekin esan nahi dut azkenean, ez gure artean bakarrik. Komunikazioa gizarte osoarekin azkenean, konparsaren jarduera guztiak, jendeak, hola, teknologiaren bidez ezagutzen dituela, sare sozialen bidez edo eguneren bidez. Hori da, nik goatzen naiz bere garaian kartelak eta egiten genituela, baina hori ja, erabat, ahaztuta dago. Bere garaian jartzen genituen kartelak eta fisikoak, baina gaur egun kartelak jarraitzen ditugu egiten, baina bakarrik sare sozialetan eta webgunean jartzearekin nahiko izaten da, eta WhatsAppen bidez ere difusioa egitearekin, ez da berrezkoa fisikoki. Baina teknologia bakarrik horretarako erabiltzen dugu, nik uste ez duela ezertarako erabiltzen. Bueno, esaten alda bere garaian ensaioak egiten genituen, Julenek txistuka, eta orain badaukagu altaboza eta hola, ez? Baina, bueno, hori ere teknologia erabiltza da. Ez dakit nik, azkenean ez ezagun osoa da guretzako. Baina behiratu beharko dugu, Inteligentzia artifiziala, baina... artistikoki, azkenean, pizkat, ez dakit, imaginatzeko edo sorkuntza lantzeko eta, azkenean, ustetan beti bada hobe, pertsona, edo talde batetik, ateratako ideiak, ez robot edo ordenagailu batetik ateratakoa. Azkenean hori ez da polita gelditu daiteke, praktikoa izan daiteke, baina gero sorkuntzan eta azkenean ez da zuk ateratakoa, ez? Edo zuk edo zurea sentiarazten dizun ezer, ez? Ni bakarrik ikusten dudana da, egia esan, nik uste teknologiak eta kalte handirik ez digula egiten. Bakarrik ikusten dudana da orain dena, zuk zera bat egiten duzula eta ikaragarri zabaltzen dela, ez? Orduan horrek egiten duena da, dena homogeneizatu dela, homogeneizatzen dela, ez? Azkenean zuk demagun, sortzen duzula dantza bat, eta gero dantza horren varianteak sortzen dituztela beste konparsa batzuk. Oso ezaguna egiten delako hori bere alase, ez? Agian hori izaten alda kalte bat, baina, bueno. Mendekotasuna, beti bezala, orain gazteak eta baita zaharrak ere jende guztiak badagoela pendiente beti telefonoa begira eta zakizer, ez? Hori bai, baina mendekotasun handirik ez dut antzematen, egia esan. Gure inguruko jendearen artean, ez? Hombre, eskotan ari dira hor telefonarekin begiratzen, eta batek tontakeri bat iten duela eta besteak grabatzen duela, eta hori, baina, divertitzeko modu bat dela, ez? Mendekotasunarik ez duk esanen. Gure kasuan. Agian, nik egia zen ez dut ezagutzen, baina orain nirrika sortu zait, eta ezagutu beharko dut, eta, litekena da, bai. Ematen dago, ez dakit, edo zertarako balio duela, orduan, agian mundu honetan ere baliogarri izan daiteke. Baina, ezagutu beharko dugu. Ja, azkenean gure motorra da auzolana, orduan. Inteligentzia artifiziala eta, ez dakit, Giza inteligentzia ere gutxi daukagu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.